Baita hartu dugu lekua. Azkenean irabaztea osari ateatzea ez da erreza hainbestelanen artean. Hasiko beha Krisma lehiaketako osariak banatzen, ordako, etorri dira bai Urretxu Balkartea eta Zumarrako zinegotzi bat, Biki Badillo. Aurkeztu dira 528 Krisma. Diploma daukazu hor. Eta gero, Olentzera horrendik menditi bera dator, baina ja zuri opari bat edo baino zezu. Ez da gizen ikarreta. Eta amaia, lehen hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailatako saio hortan, irabazlea izan da Robert Valentiaga Peña. Hortze sari duna. Menator, Robert. Oso Endo opari egungo bazparen. Hori zuretzako baitaren, diploma, eta erregalo bat. Behin mailan, lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailetako horrek hartu dute parte, kasu honetan 140 Krisma aurkeztu dira. Kasu honetan, hemen opari dauka nahi dut, 3. saria opari bat izango dugu nubait ere izenakin. Bai. Zoretzako. Zorionak. Pari arrazkirako. Zuretzako baitaren, diploma. Olentzera honoparia. Ixo dauka? Euska bai, ez? Lehenengo saria, Naia Garrido Malbarrek irabazi du. Esan bezala, lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailetako saio hortan, 140 Krisma aurkeztu, eta epaimailak pentsatu du, Krismarik onena Naia Garrido Balmarrena zela. 3. saria, Leire Rubio Ruizek irabazi du. Diploma eta erregaloa. De maila nagusia lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako horrek hartu dute partene. 2. saria, Irene Aramburu Merinok. Eta magolu. Bado lekurik, odeik zure gazta horik endu urteiz. Diploma eta erregaloa. Irene Aramburu Merino dintza. Eta de mailan, Krisma irabazlea, Iñaki Urtea Fernandez egindako izan da. Hortze sari duna. Hor daude, Krisma sari du guztiak, eta irazanak ere bai. Gai bakarri zaie maila bakoitzeko behi, eta inbarzan dute idaztan bat horren inguruan. Eta, epaimaila osatu dute Zumarra Urretxuko Bertso Eskolako kideek, eta erabaki dute 3 lan, saritu nagusi ez gain, aipamen berezi batzu banatzea. Maila bakoitzean 10 aipamen berezi uste daudela, lehenengo egingo duna 10ko aipamen berezia banatuko ditugu lehenengo. Ordaben orden berdina. Aipamen berezia, amaian jarritako gaia zen, Olentzero, etzen etxe hartara sekula iristen. Gai horren inguruari batzan idazan bat. Eta aipamen berezitako bat irabazi du, Itziar Zabal eta Artola Zabalek. Kasu honetan oparirik ez dago, baina, diploma behintzat, etxera emateko aukera izango ez, bale? Beste aipamen bat irabazi du, Oier Asegin Nolaza egin gure. Ez da bakarrik etorri, kuadrik eta guzti. Ez dute denborako egiten egotzan saritu dut, Zago bat egola kamara ateatzeko asmo hondirik. Beste aipamen bat, Ekain Alustiza askasi garrek irabazi baita ere. Laugarren aipamen berezia, Josu Okariz Ruizek irabazi du, baina uste ez duela etortzerik izan, hori dauko bintzen markatuta, zai beste zerbait zeugan. Orduan hori intziko dugu, eta emango dugu beste batean. Beste aipamen bat, Xavier Marin Sagasti Zabal irabazi. Ondo. Beste aipamen bat, Irai Zaramendi Plazaolak.
Bueno, martxatu dut, akizko horgoaz, Beste aipamen bat amaian, Paula Adanez Perezek. Olentzen hotzen sekula, etxe hartara egizte hori izan gaia, eta horren inguruan dute idazlan bat, eta benetan idazlan oso txukunak eta politak egin duztetan egin, Bilduman dauzazko irakurgai, gero igual, suerte bizkatekin, irabazlenak edo antzuko ditugu, ikusiko dugu. Zortzigarren aipamen berezia, Julene Urmen eta Jordanak. Beste aipamen bat, Jon Senosiain Senobilak. Hortxe zure diploma. Eta azkenik, Naia Rodríguez Garziak ere aipamena lortu du. Amaian esan bezala, lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailetako aurrek hartu dute parte maila honetan, saio maila. Eta honen bestez, aipamen berezia banatu ditugu, orain A-mailako sari nagusia banatzea egingo dugu, kasu honetan diplomaz gain izango dute pari bat edo danolako materiala. 3. saria, maila honetan, Odei Salaberri Izagirak irabazi du. Hone Krisna Marrazko, Ikuñak idatzi, eta bueno, ez dara beste atali egon, ez dara igual. Opari gehiak zuetzako Odei gaur, zaginik, hain beste opari. 2. saria, Manes Jurrebaso Zabalo irabazi. Eta amaian, 176 lan aurkeztuta gero, lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailako saio hortan, irabazlea Markel López Lekuan izan da. Hortxe diploma, idazlan lehiaketako maila nagusira, B maila betaldean, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurrek hartu dute parte guztira, 251 idazlan. Eta gaia, kasu honetan, edozein opari baino asko zederragoa zen zerbait, kasu nuen Gabonetan hori zen gaia, eta horren inguruan egin dute idazlana parte hartzaileek. Lehenbizi, aipamena banatuko ditugu, ez aipamenek ez daukate oparirik, bai hori aipamenak egingo ditugu, eta gero sari nagusia. Orduan, lehenengo aipamen berezia, Unax Elorza Osinaldek irabazi du. Zuezako diploma, egindako idazlana benetan politia zela gero. Beste aipamen bat, Mikel Aiaztuik Madinak irabazi du. Aipamena zuetzako ere, ondo. Mikel bera muitxu eske eta gainera, bosteko bizan dut hori bai. Horrela bai. Badakite zerbait, Garazi Mendez Basabek ere aipamena irabazi du maila honetan. Leku bizka edo luzio bergola inoan bide bat, Garazi Mendez Basabek. Beste aipamen bat, hau garrena. Esili bizkat, Hemen da horinik arreta une, Antzine Maraton Mendizabalek, beste aipamen bat. Alako, behiko horretik. Aipamen berezia baita ere B mailan, Malen Asegin Nolaza egin gurenek. Errazkirako propio jarrita. Hurrengo sariduna, Unai Hurtado Alberdi.
Saridun baita ere, Dima Korta Perez, Hortxe saria, Maier Zabaleta baita ere, Aipan berezi baten betaldean, Helene Carballo Fernández, bederatzigarren aipamen berezia, Hortxe grazirako. Eta azkenik aipamen berezia, Jonander López Lukasek irabazi du. Esan bezala aipamen berezia, B mailan, edozein opari baino asko ederragoa zen zerbait jaso nuen Gabonetan. Jonander López Lukasek ere aipamen berezia irabazi du. Eta 3 sari banatzea baino ez zaigu falta, B mailako 3 sari nagusiak. 3. saria, Jon de la Cova Zangituk irabazi du. Esan bezala, edozein opari baino asko ederragoa zen zerbait, jaso nuen Gabonetan hori zen, idazten egiteko gaia, eta 3. saria maila honetan, esan bezala Jon de la Cova Zangituk eskuratu du. 2. saria, maila berean, Iker Mendia Morillo irabazi du. Iker Mendia Morillo. 3. saria, B mailan 251 idazten aurkeztuta. Eta maila honetan, irabazlea Ibai Badiola Intxausti izan da. Diploma eta saria zuentzako baitaren, edozein enpari baino asko ederragoa zen zerbait jaso nuen Gabonetan gaiari jarritako idazanagatik. Sari gehiago, ez da geratzen. Ez da gizardunen irabazleen ipuinak irakurtzeik izango den duken. Osartuko irakurtzea bai, ala? Gai esan, edozein opari baino asko ederragoa zen zerbait jaso nuen Gabonetan hori izan gaia, eta bain izango dugu Ibaien ipuina, bale? Abenduaren 21 zen. Goizean eskola kiroleko partidua nuen eta poz-pozen ninduan. Baina lehen guzina gaixori zegoen Donostiako ospitalean, eta amari galdera bat egin nion. Ama, Maier ez bada sendatzen zer gertatuko da? Ez dakik, baina, zu zentratu partiduan. Erantzun zidan amak irrifar batekin. Momentu horretan, gai alde batera utzi eta partiduan zentratu nintzen. Partidua irabazi genuen eta amaren gaina iritsi nintzenean, ama beste aurpegi batekin ikusi nuen. Ea zer gertatzen zitzaien galdetu nion. Ama, zer gertatzen zaizu? Erantzutea kosta zitzaien, baina azkenean erantzun zidan. Maier lehen guzinak gaur gauean hil dela esan digute. Orduan, egundoko tristura sentitu nuen. Amamaren etxera joan ginen bazkaltzera. Antzegoen denak, osabak, izebak, amama, aita eta arrea, denak aurpegi tristarekin. Arratsaldean baserrira igo ginen, eta antzegoen familia guztia, baita bigarren lehen guzinak, bigarren izebak eta bigarren izebak ere. Eta noski, Maierren ama, aita eta anaia. Anaia ere bertan zeuden. Aitak esan bezala, bakoitzari besarka handi bat eman nion. Larunbatero baserrian afaldu dugu, baina larunbat horretan ez genuen baserrian afaldu. Momentu horretan, nik ez nuen negarrik egin, ez da hurrengo urte osoan ere, baina hurrengo urteko gabonetan bai. Baina hurrengo gabonean hazen olako azustekoa, gabonetako oparia, baina askoz ere oparia derrego baten notizia eman zigun aitak. Katxali lehengusina jaio da. Bai, galdetu zuen Malenek. Baiet ba, erantzun aitak. Ze ondo, erantzun zuen Malenek irrifarratekin. Noizuaz bisitatzera, galdetu nuen. Gaur bertan joango gara, ziurtatu zigun aitak. Eta hala egin genuen, ze potxola. Baserrian notizia eman ondoren denak postu ziren, baina aurreko eguneko tristurak oraindik barruan jarraitzen zuen.
Gaur egun, baserrian, atzealdeko zelaian, kamelia eder bat dugu Maiaren omenez. Maiaren urteetan eta bere heriotzaren egunean afari merienda egiten dugu eta bere lagunak etortzen dira. Argazkiak atera, loreak ipini, kandela piztu eta denetik egiten dugu. Naiz eta pena barruan izan oso ondo pasatzen dugu. Katxalin ja neska handi eta polit bat egiten ari da eta Maiare bezala bizipoza ematen dugu, bizipoza. Orduan, gaia zan kasuntan, Olentzero etzen sekula etxartara iristen, Hori zan gaia Maian, bale? Gabon gauean, Olentzero ez da juten Kosteren etxera. Koster, Rumaniatik urretxura etorri zen. Futbola eta bere lagunekin jolastea gustatzen zaio, eta 3 urte daramatza hemen bizitzen. Berak ez du Olentzero ezagutzen. Bere lagunek esaten diotenen, ea zer oparitzen duen, Olentzerok hau galdetzen du. Zein da Olentzero? Bere lagunek esplikatu ondoren, bere aitari galdetu dio. Ea ezagutzen duen Olentzero, eta bere aitak hau esan dio. Olentzero Euskal Herrian Jesus jaio dela ospatzeko gizon bat da, eta opariak ekartzen dizkio ondo portatu denari. Eta zergatik niri ez dit ezer oparitzen, galdetu zuen Kostelek. Guk ez ditugulako ohitura horiek, erantzun zion bere aitak. Urte honetako gabonean, Leiotek begira gelditu da gau osoa eta Olentzero ikusi du beste etxe baten sartzen, baina bere etxera ez da sartu. Osondo, txalo bero da. Danak abitzen gara.